gazte mugimenduek urtean zehar egiten dituzten ekintza eta topatu miltzen ditugun albiste guztiak ba, euskarri fisiko batean ba, bildu eta bilduma hori egiteko beharra somatu genuen, ez azkenean ba, ba, biltzeko, edukitzeko eta atzera begira ere ikusteko ba, urte batek askorako ematen dula, ez? Orduan erabaki genuen garai batean hainbeste egiten ziren urtekari hauek ba, ba, rekuperatzea eta topatu urtekari bat egitea. Azkenean urte guztian zehar ba, ekintza dexente eman dira, gauza asko bildu ditugu. Errepaso lan sakon bat egin dugu, batez ere iritsiz ez bakarri gauzarik ikusgarrienetara edo hiriburuetara, ba, baita periferiatara eta herri txikietan gertatzen diren gauzetara ere. Eta bueno, osatu dugu urtekaria ba, gai desberdinen inguruko erreportaiekin, errepasotxo horrekin, eta bero ba, topatu webguneak urtean zehar eman duen oberenarekin ere bai. Ikusi genuen beharra aurreratzeko diru bat ez, produkzio gastuei aurre egiteko funding kanpaina bat abiatza erabaki genuen hortarako, eta itxulapikoa.eus plataforma berrian lehenengo proiektua izan da urtekariarena, eta ba, lortu dugu, orain abenduaren bostean bukatu da crowdfunding kanpaina, eta 1000 euro helburua ba, lortu dugu, eta azkenean atera izan dugu urtekaria. Eta hemen dabil Durango jendea, ba, beren urtekariak biltzen crowdfundingeko sari bezala.